Egin hau eta sekulan ez dizu besteek egiten duten ezer molestatuko. Funtsezko puntuak. Bat, ulertu zer kontrola dezakezun eta zer ez. Askotan, haserrarazten eta gogaitzen gaituzten gauza gehienak gure zuzeneko kontrolpetik kanpo daudela azaltzen da. Beste pertsonen ekintzak, kanpoko gertaerak, iragana, baita etorkizuna ere. Gure erreakzioak, judizioak eta aukerak direla benetan kontrolatzen dugun gauza bakarra azpimarratzen da. Gakoa, zure barne erantzuna kudeatzen zentratu, kontrolezina kontrolatzen saiatu beharrean. 2. Zure juizioak eta pertzepzioak zalantzan jarri. Askotan ez dira gertara beraiek gogaitzen gaituztenak, baizik eta haiei buruzko egiten dugun interpretazioa. Zure juizioak aztertzera animatzen zara. Benetan diruditen bezain txarrak aldira, beste ikuspuntu batzuk daude, egoera gehiagiztatzen ari altzara. Gakoa, juizioaren etetea praktikatu eta interpretazio arrazionalagoak eta emozio gutxiagokoak bilatu. 3. Praktikatu axolagabekeria axolagabekeriakiko. Estizismoak ongiaren, txarraren eta axolagabearen artean bereizten du. Askotan asaldatzen gaituzten gauza asko axolagabeak dira. Geure bertute edo izera moralaren eraginik ez dutelako. Argibideak. Beste iritzia, aberastasuna, osasuna, hobea izan arren hori galtzeak ez gaitu berez pertsona okerrago bihurtzen. Gakoa. Gauza axolagabeei ematen diezun garrantzia murriztu, emozionalki eragin gutxiago izan dezaten. 4. Onartu errealitatea eta oraina. Dagoeneko gertatutakoari aurre egiteak frustrazioa eta haserrea baino ez ditu sortzen. Errealitatea dagoen bezala onartzea sustatzen da, desberdina izan zedin nahi izan gabe. Orain egin dezakezun horretan zentratu. Iragana, igaro eta etorkizuna ziurgabea da. Gakoa, orainan bizi eta aldatu ezin duzuna onartu. 5. Landu bertutea eta jakinduria. Estoikoentzat bertutea, jakinduria praktikoa, justizia, ausardia eta neurritasuna da ongi gorena. Zure izaera garatzen eta modu bertutetsuan jokatzen zentratzen zarenean, besteen iritzi edo ekintza negatiboak eragin txikiagoa dute zure ongizatean. Gakoa, bilatu bikaintasun morala eta inguruko munduan ulermena. 6. Praktikatu pazientzia eta tolerantzia. Onartu pertsonak inperfektuak direla eta akatsak egiten dituztela. Kalma galdu gabe, gutxieneko eragozpenak eta frustrazioa jasateko gaitasuna garatu. Gakoa, gogoratu guztiok ikaskuntza eta hazkunde bidean gaudela. 7. Hausnartu iragankortasunari buruz. Dena aldatzen da eta ezerk ez du betiko irauten. Gogaitzen zaituzten egoerak barne. Gauzen izaera iragankorra gogoratzeak arazoak erlatibizatzen eta haien eragin emozionala murrizten lagun zaitzake. Gakoa, kontuan hartu bizitzaren eta gertaeren iragankortasuna. 8. Garatu autokontzientzia. Erreakzio emozionalei eta zure haserren eragilei arreta jarri. Zure pentsamentu patroiak ulertzeak haserrea kontrolatu baino lehen esku hartzeko aukera ematen dizu. Gakoa, praktikatu introspekzioa eta autoazterketa. Laburbilduz, filosofia estoikoak ekuanimitaterako bide bat proposatzen du, kontrola dezakezuna ulertuz eta juizioak berrikusiz, errealitatea onartuz eta bertutea landuz. Printzipio hauek aplikatuz zure haserre eta gogaiden maiztasuna eta intentsitatea nabarmen murriztu ditzakezu. Gustatu bazaizu eman like bat eta subskribitu.